Hello. Before we start with the session, we would like to point out that there has been a shift between rooms Barrier 1 and Barrier 2, especially for the people that are following us on streaming. So please, if you wish to see the presentation, clean code in Python, connect to the Barrier 1 session. Thank you. Bueno, eta hasiera emateko oraingo bigarren bloke honetako lehenengo aurkezpenari, gure datorren aurkezlea Jatxu Argarate da, software garatzailea Code Syntaxen. Mesedez, txalo bero bat. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko tortzearen, arratsaldeko ordu hauetan ja hainbestitzaldi entzun da gero eta ona etortzaren hau aukeratzaren. Eta, bueno, hori, berak esan da moduan, Jatxu Argarate naiz, Code Syntax enpresan egiten dut lan. Eta, bueno, gure enpresan, batez ere, Pythonekin egiten dugu lan, egin izan dugu PHPekin, Javakin, gauzatxuak, baina orokorrean beti Pythonekin, ez? Eta, bueno, ba, Plone, Zope, Python erabiltzen ditugu, eta batez ere nik Django egiten dut lana, bale? Gaur nahi duzuet esplikatu kasu bat, eskatu ziguna bezero batek, nola implementatu dugun. Zeran pizkate kasu berezia, ezoiko kasu bat, ez? Eta nahiko egitura konplexuakin, eta nola, erantzuna nola eman diegun horri, bale? Enpresa hau da Tokikom da euskarazko tokiko edabideen elkartea, badakizu zerrian tokiko edabideak, ez da, ba, herrietan, euskualdeetan, euskaraz albisteak eta inguruko notiziak ematen dituzten edabide hauek, bale? Tokikomen elkartean bezero mordoa daude, orduan eurek buruan zeukatena, zan behar dugu agrekari digital bat, ona izatia, eguneraketekin denbora pasauala eguneratuko dana, eta beti egunean mantenduko dana internet modoko leku baten, non gauzak aldatzen dian oso azkar, ezta? Baina, eta klaro, euskaldunak bai badakizu, bagutxi gara, ez? Ikusten da, menbe, gela txikira pasako itxue, ez? Eta orduan, hauen idei izan zen, bueno, bagoazen danok elkartzera, eta danon artian sortuko dugu agerkari digital bat, non nukleo bat sortuko diogun, eta horrekin, ba, edabide, tokiko edabide guztiak, erabilerako izango duten, alko duten nukle hori, eta gero bakoitzak bere berezitasunak sartu, baina demagun tokiko edabide bakoitzaren inbertsioa txikiagoa izatea tresna potenteago bat eukitzeko. Bale, danen artean elkartu, tresna bat elkarrekin egiteko, autobus bat, ez? Danuk elkarrekin juteko. Bale, orduan, imaginatuko zuenez, bakoitzak bere mikromunduan, kasu honetan, bere ikuspuntua duka edabide bat zer izan behar dan, ez? Zer izan behar dan. Orduan, hasieran etorri izan bezero bat, zela ataria.info, izan zen lehenengo implementazioa egin genduna, eta beraiek eman ziguten zer nahi zuten gutxu gora bera, eta guk, bueno, lehenagotik goienarekin adibidez geneukan esperientziarekin egin genuen diseinu bat, ezta? Guagun horren dako. Baina, klaro, denbora pasatzen junda, tekokiko edabide gehiago joan dira trotzen, eta gaur egun, ba, hor dauden edabide guztiak implementatzen ditugu soluzionekin, bale? Ikusten duzue amairu edo amalau diala, eta, klaro, bakoitzak bere, lehen esan dute muduan, bakoitzak dauka bere ikuspuntua edabide bat zer esan behar dan, ze bere zitazun duki behar ditun, Euskal Herriko realitate guztiak desberdina dira, ez da berdina Iruñarriko edabide bat euskeraz, edo Tolosaldeko edabide bat, ez? Oso realitate diferentiak bizitzu euskerak bebai bileko hauetan. Piskat,
espazialki kokatzeko, jarri zuet Euskal Herriko mapa bat, eta hor daude kokatuta sortu ditugun edabide guztiak, bale? Ezkerretik eskumara, azkar-azkar, Uriola Bilbon, amen, Iruka Uribe Kostan, Anboto Durangon, Alea Gasteizen, Goiena Debagoieneako eskualdean, Plaintxia Zoraluze herrian, Baleike Zumaian, Karkara Orion, Zarauzko Itza Zarautzen, Masixatzen Azkoitian, Ataria Tolosaldean, Guaixe Zakanan, Erran Bastan eta Iparaldeko zona hortan, eta Euskal Herri Irratia Iruña herrian, ez? Bueno, hor ja ikusten da, adibidez, nola implementatu soluzio bat Zoraluze modoko herri baten dako, ikiko itxula, ez dakit, 5.000 o 6.000 biztanle, eta Goiena baterako, o Tolosalde baterako, dala eskualde oso bat, hainbat herrikin, eta, bueno, hori izan zen gure lehenengo burujana. Ez da nola implementatu denentzat balio garri izan altzen tresna bat. Bale, tresna hu garatzeko, erabak egendun Django erabiltzea, zergatik. Bueno, ja esperientzia genukan Djangon CMS modukoak egiten, Goienakin eta Uztarriakin ibileginan lehen hau, eta batez be, sistema oso azkarra dalako, eskalablea da, oso malgua da, garapenari nauka, norbaiten aldaketak, ba, segituan implementatu aldia, eta, bueno, ez? Eta, bueno, batez ere, esperientzia genukalako, eta pentsatu genukalako sistema onara zala. Bale, orduan, nola egituratu proiektu hau, ez da? Denentzako soluzio bat, baina bakutza bere berezitasunekin. Bale, ba, horretarako Python arrautzekin, bueno, Python arrautzak erabiltze ditugu, bale? Orduan, adibide moduan, sortu genuen tokikom izeneko arrautza bat, demagun, bale? Ez da, regala, baina, bueno. Eta hor jungo zan nukleoa jungo zian modelu guztiak, formularioak, plantillak, bistak, bale? Alik eta informaziorik osatuena, ez? Generala, bale? Ez dakite ondo saltzen zen. Eta gero bakoitzari bere arrautza propioa sortu genion, non adibidez aleak zeukan alea tokiko arrautza, edo baleikek zeukan bere arrautza orduan. Bi arrautzen baturarekin sortzen dugu euren agrekaria, bale? Tokikom arrautzak, bere ZPI izan, bueno, badakizue ZPI izan zer dan, arrautzaren definizioa eta bere dependentzia guztiak bretan jarri daitezke, orduan sortu genuen arrautza bat eta bretan jarri genizkion nukleo bat funtzionala izateko behar zutuen dependentzia guztiak gure diseinuaren arabera, bale? Beraz, arrautza hori bakarrik bera funtzionala da, instalatu daiteke, eta ja webune bat daukazu, bale? Hasi eginan horrela, eta klaro, ba, ikusi duzu ezen bazian, ez, amairu agrekari, bakoitza bere realidadeak inburuan, eta klaro, batzuri funtzionatzen zuten, eta beste batzuri ez, orduan azte zian, telefonoz daika, ez ba, ezke, nik uste dote modelo honetan jun behar dala ez dakize datu, tal, eta bueno, azkenean erabaki izan, talde bat sortzea, non talde horrek erabakiko zeban, zer esan onena danen dako, euren artean sortutako talde bat, eta horiekin jartzezian gurekin kontaktuan, berritasunak egiteko, bale? Pizkat, hau, olako amalau agrekari, produkzioan nola jartzen diren ikusteko, eskematxo bat prestatu dut, eta gaur egun, adibidez dauzkagu, hiru zerbitzari dedikatu, non, ba, amalau, amairu zati iru, ez? Banatzen dian zerbitzari dedikatu horietan, eta bakoitzean implementatzen da. Implementatzen dian lau edo tokatzen dian agrekariak, bale? Irudu guztiak Amazonen dauzkagu, irudiak eta estatikuak, batez ere, ba, gaur egun, ba, gizue kamera digital batek, 18 megapixel ditula, eta herriko kale jira bat dagoenean, ataratzen dira irurogei argazki, eta irurogei argazki horiek, ba, igotzen dira agrekari batera, eta, bale, disko gogorra oso merkea da, baina esponentzialki azten den gauza bada. Bale, orduan, erabak egin duen, hori dana, kanpora ataratzea.
Amazonera. Bale, orduan, hau da, pizkatidea eukitzeko zuek buruan, ez? Hiru zerbitzialetan banatuta, aplikazio ia berdina, bakutza bere berezitasunekin. Bale, nola mantentzen da hau? Ba, erabaki gendun, bildaut izaneko Python pakete bat erabiltzea. Bale, bildauta horrek bintzen da moduan, Pythonen oinarrituta dagoen aplikazioak sortu, muntatu eta garatzeko sistema bat da, hainbat jatorritako partekin, ez eta hauek Pythonen oinarrituta ez egon. Konfigurazio bat ere ikita beranduago berriro replikatzea albidetzen du. Orduan, pentsatu genuen, bueno, hau soluzio hona da guretako, seguretak dauzkagu amalau agerkari, oso antzerakoak eta behar dugu replikatzea danak, ezta? Hiru zerbitzari desberdinetan, eta bueno, gehiago baldin badatuz, ba, zerbitzari gehiagotan. Bale, eta gainera, Django kosortzaileak, uzate zuen, ba, bildaut aplikazio bat garatzeko modu bat, modu era bat zibilizatua dela, ez? Eta zen, bueno, ba, gu Django egin dugu, eta, bueno, ba, zibilizatua garen ez, ez? Ba, bildaut erabiliko dugu. Azkenean, bildauta da Pythoneko pakete bat, eta zuk sortzen duzu konfigurazio fitxategi bat behar dozunarekin. Bale, adibidez, hau da, gure bildaut bat, non esaten diogun ze arrautza behar ditugun, ze bertsiotan, kronak jarri nahi baditugu zerbitzarian, nondik hartu behar dituen, eta bar, bale, orduan esango, bueno, hau da, gure soluzioa. Orduan esango dugu, bueno, ba, bakoitzari bere bildauta sortuko diogu, eta orduan, aplikazio bakoitzak bere bildauta okiko dau, bale, oso ondo, orduan, bakoitzari jarri denion bere bildauta, eta, dara, primeran, segituan replikatzen zan, segituan sistema, bale? Ba, ze pasatzen zan, aldaketa berriak egiten genituenean nukleoan, arrautza berri bat sortzen genuen, eta, jun behar ginean, banan-banan, ez, bildaut guztiak aldatzen, eguneratzen, gitere egotzen, ejekutatzen, eta ba, bale, orduan menzen genuen, bueno, hau ez da sistema eraginkor bat, bale? Orduan erabaki genuen, super bildauta egitea, bale? Gure reskatera atorri zan. Bildautak dakoan ezaugarririk garrantzitsuenetakoa da erentzia dukala, heredablea da. Bale, Django templateak bezala, beste bildautu atatik eratu dezakezu, eta bertan, zure aldaketak gaini datzi, eta, bueno, bildaut seme bat sortu, bale? Orduan, gure lehengo bildaut luze horren ostean, hori, pasatu gendu super bildaut izatera, eta bakoitzari bere bildaut txikia sortu genion, bale? Orduan, adibidez, hau izango zen, Euskal Herria Irratiaren bildauta, diala ba, 12 lerro edo, eta ikusten duzu, lehenengo lerroan, estenditzen da bela beste bildaut batetik, super bildautetik. Bale, orduan, edo zein aldaketa egitera gindu da zenean, super bildautean egiten genuen aldaketa, eta bildauta ejekutatzen, superbildauta heredatzen da benez, hango aldaketak implementatzen zituen bere sisteman. Bale, esplikatzen ez, ezta, gutxo gara. Bale, ba, perfecto, ezta? Orduan, guia, artxibo bakarra modifikatzen, ginen kapazak, sistema, amalau sistema eguneratzeko, bale? Baina ze pasatzen zen. Ikusi dozu, hiru zerbitzaritan banatuta duzkagula elementu guztiak, bale? Eta orduan, ba, SSH bide sartu behar gara, makina bakoitzean, ez? Eta makinara sartu, makina horren karpeta jekin batera jun, eta superbildauta ejekutatu, bale? Piskat, eskema ikusteko, gogoratzeko, horrelako zerbait izango zen, ezta? Ikusten duzu hor, makina batzutan, oza, makina desberdinetan, aplikazio diferenteak dauzela. Orduan, nik plantxia eguneratu nahiko banu, sartu beharko nintzake hor, eskerreko makina horretan, bere karpetara jun, eta bildauta ejekutatu. Eta gero joan karkara eguneratzera, erdiko makina horretara, sartu, eta bildauta ejekutatu. Bale, ba, hori nahiko lan kostosua da, ez? Osea, que bildauta ez da oso eraginkorra guretako. Osea, bakatu bildauta, SSH bide sartzea ez da eraginkorra guretako. Bale, orduan, esan gandu, bueno, ba, soluzio bat bilatu behar dut zau, hau moduren baten automatizatzeko, bildauta automatizatu dugun moduan, bale? Bueno, ba, soluzioak begiratzen, ezagutu genuen Fabric, bale?
Fabrik da, ba, ipintzen daren moduan, SSH bidez administrazio sistema eta aplikazioak modu eraginkorrean desplegatzeko tresna bat, eta liburutegia, bueno, eta komando lerroa ere bai, eh? Horrez dago ipintzen, baina, bueno, inglesez ipintzen da, euskeraz ez. Bale, orduan, bueno, hasiera baten, erabaki ona pentsatu gondun zala, ez? Hau hartzea. Zergatik aukeratu gondun Fabrik? Bueno, ba, oso simplea da. Oso ondo dago dokumentatua interneten. Python jakinda ja erabili daiteke, ez da askorik behar. Instalatzeko zerreza da, pip install Fabrik, edo zuen requerimientoetan sartu, nire zuena, bildautean. Azkarra da, bere operazioak egiten, eta exekuzioa ba, modu paraleloan baimentzen dau. Hau da, bota aldote orden bat, eta modu paraleloan exekutatu alda, makina ezberdinetan, makina berean. Eta beste arrazoi garrantzitsu bat zein da, bi terminal zabalik dauzkazunean, bat zerbitarian, eta beste bat zure makinan, venga, jaso dezala eskua, RM-RF oker bat egin ez duena, edo drop table bat zerbitarian. Bale, oso arriskutsua da, SSH bidez makinara sartzea, eta gauza kooperatzea. Bale, helburua da, ez sartzea makinan. Bale, eta dana zure makinatik egitea, eta orden guztiak definituta ukitzea. Bale, guazen ikustera adibide oso simple bat. Hau da, Fabrikekin adibidez, uriola.us agrekarian, ba, bildauta esekutatu, nire makinatik bildauta esekutatu, eta kolekt estatik bat ejekutatzeko, bale? Fabrikek dauka objektu bat oso potentea dela EMP. Hor guztien zu, lehenengo importatzen den objektu hori. EMP da entorno bat, entorno remoto bat. Bale? Non zuk esaten diozun zein dan, eta berak ja, zuretako ja transparentea da, eta han horren kontra ejekutatzen dozuna, remotok ejekutatuko da. Bale? Ikusten duzu, bueno, da hain simplea, erabiltzaia esaten dio nina izela, non daude nire klabe publikoak, ze hostetan nahi duten esekutatu nire aginduak, ze direktoriotan, eta esaten diot. CD, dala beste Fabriken objektu bat, dala konsolako CD bezala, bale? Direktorio hori erabiltzen, entornotako direktorio hori erabiltzen, ejekutatu bildauta, eta egida zu kolekt estatik. Bale, orduan, hau egin dezaket, nire makinan, eskriptau esekutatzen, eta diferentzia izango zen, SSH bidez, makinara sartu, karpetara sartu, ejekutatu lehenengo bildauta, eta gero ejekutatu kolekt estatika. Bale, komando bakarrekin. Baina, ondiokan areta potenteagoa da. Epa, bale, hori da. Nola egin dezaket, adibidez, claro, guk eguneraketa bat egiten genunean Tokikom nukleoan danak nahi zeben. Ez? Produktu berri bat sortzen ondunean, amala garrikariak nahi zen produktu hori eukitzea ahalik eta azkarren. Bale? Ba, sortu dezakegu adibidez, modu berian funtzio bat, horregan build-out izena dukana, non, josta eta paza jasotzen, esekutatu aldaben build-outa nahi dudan makina eta direktorioan, bale? Eta sortu aldot, gran all build-out izeneko funtzio bat, non zerrenda baten pasatzen diotan josta eta paza, eta komando batekin, izango nik apasa, ba, bola guztiak sartzeko, bakoitza bere zilduan, ez? Ejekutatuko dut komando bat, eta eguneratuko ditut, amalagoa garrikari, bale? Ba, eta, bueno, hausan guk behar genduna. Beste, lehen esan dute bai, komando bezala erabili daitekela Fabrik, eta beste adibidete erakutsiko, komando bezala erabilita, definitu aldozuz, zure komando desberdinak, entorno horretan, enbire esan duten entorno remoto horretan, eta esan aldiozu, zein hostetan nahi duzun ejekutatu hori. Bale, zerrenda baten, eta horretan, zoraz, komandoko lerrora, eta
fab.file.pi izeneko fitxategi bat baldin badaukazu, eta fab, collect static, eta compress ejecutatzen mozu, bale, lehenengo ejecutako dugu, collect static, eta gero compress, bale, nere hemen jarritako host guztietan. Beraz, komando bakarrarekin, desplegatu alko neuke, produktu berri bat, nahi duten webune guztietan, bale? Eta zer abilera gehiago ditu fabrikek? Bueno, ba, zerbitzarietan dan, kodeak eguneratzeko git bidez, ez? Esan du, zeretu bakarala SSH bidez ezartzen, orduan, eguneratuko duz kodeak, hidruburu kodeak, git fabrik bidez, bale? Adibidez, zure makinan, sortu alduzuz zerbitzariko irudi berdina. MySQL, bertako MySQL-a esekutatu dan bat, MySQL bat goizan, SCP bat, ekerri lokalera eta zure datu bazera esartzea, eta daukazu goiko makinaren replika bat. Bale? Edo, Nginx-ak arrakatzea, edo dana dela. Hau da, egin daiteke dana makinan sartu barik. Bale? Eta hori da helburua. Azkarra izatea eraginkorra da, eta batez be, segurua da. Bale? Eta bueno, bukatzeko, Noan Gift, Python for Unix and Linux honek esate zuen, ba, elburu zuzena munduko bakea lortzea ez bada ere. Bueno, bildautan inguruan hitz egiten dago, baina fabrikari be, bildauta fabrikari getoa jakuz. Elburu zuzena munduko bakea lortzea ez bada ere, agian etorkizunean, jendea gutxiago azarrituko da aplikazioak implementatzen. Eta musika eta txortan egiteko denbora gehiago izango dute, bale? Bueno, ba, neri musika egitea tokatu zait. Bale, eskerrik asko dan eri. Eta, bueno, horrek azuz linkak, bertan dago dokumentazioa, eta galderari badao, ba, botan lasai. Galderarik? Bueno, mi esker. Gratik. Txalo bat. Gratik.